arkeologoa zara. Jaiegunetan ere denda zabaltzen hasi nahi duzu. Aitor poliziak geratu zaitu. Sexu jolasetan zebilela. 3 bertso, 8 handian... Kri, denak hor zenbat demora, irauten, zenbat, humorea, derra, tensioetatik aratago. Egia da, nik bertsogintzaren inguruan, adibidez orain pixkatxo bat gehiago jarretzen ari naizela, ez dakit, zuk ni baino askoz gehiago dakizu, ez dakit puntuazioa ez dakit, baina egia da, improvisaketaren izenean, hau da, seguraski beraiek eduki behar dute, ez da, beraiek badakite, bertsolariek badakite, gauza horiek, nik ez dakizkidanak, teknikoak direnak, eta denbora asko prestatzen eta hori guztia, baina karo, baztan jartzen dituzte gai batzuk, ez da, esaten dezula, ai, amatxo maite orduan, nik imaginatzen dut, nola izango da bere burua, noski, ulertuta, ezin izela beraien buruan jarri, ni de palo, zen behin bainat gaztelumen diri galdetu nion, izu nola prestatzen zera, eta ostras, ze tensoa, egotea hor pentsatzen, ostras, orduan, nik ez jakintasunetik noski eta kanpoko begirada horretatik hau beti ere ulertu behar da, saiatzen naiz bertsolarien mundu ez ezagun horretan sartzen, ulertuta naizela inoiz sartuko, baina... Inoiz sartu gabe ere horrelako marabilak egiten ditu. Nerea Arriola! Huelmen parrez gabiltza, baina badakizutenak izan degula buruan horrelako gauzat gerta daitekela noizbait, ezta? Gainera, bideo hau izan zen gure proiektu txiki honen sortzailea, hau da, hemendik hasi zen. Eta hemen eskertzen diogu Joserra Fatxadori, dela gure antzerkiko irakaslea, eta bera klaun bada, orduan, klaro, ikusten du poesia mugimenduan, ikusten du poesia beste leku batean, eta giadanik ere bertsolariak ikusten ditudanean, hor badago isiltasun horretan badaude gauza asko egiten dituztenak, gesto pila, karo hor daude, beraiek hor daude, eta inkostienteki egiten ditugu gauza pila, eta seginean jolasten, antzerki klase baten seginean jolasten, eta seginean parrez, zer esaten egon, ze polita estetikoki baita ere, eta baita gogorarazten dit niri, Mr. Bean, estilori, mutua, poesia mugimenduan, beste leku batetikan, errealitate bat, errespetu handiarekin, baina errealitate bat, beste leku batetik ikusi, hori da azken batean artearen gauzarik politenetariko bat, ezta? Deno daukagula beste begirada bat, eta... Baina egia da gainean Mirenek esan duena, ez da? Dozin bertso saio beti jotzen dugu humorera, ez da? Beti irripar hori ateratzea, ze botako duen honek, baina Euskal Herriko bertso txapelketa da, zurruna, serioa... Nik uste dala leku bakarra Euskaldun, hainbeste Euskaldun elkartze geana, ez dala ez dulik ere entzuten. Alegia, segundo horietan da... Eta ez du lalmako zituzu, ikengo naiz leno. Eta aguantatzen zu, eta deno gaude horre, eta kontagiatzen gera. Zetizu, ni egon naiz bertso saioetan, eta, ni egon nintzen azkeneko finalean, eta jeno ginean. Ze esaten duen, zen, ostras, egon behartzera, ez da gizien bat 1000 pertsonen aurrean. Hainbeste ordutan, egia da fenomeno izugarria dela, eta horregatik esaten nuen, ez? Osea, beste begirada bat ematea eta humoretik ematea eskertzen da, zati, bai, norbaitek egin dezake analisi bat, hizkuntza ez, ahozko hizkuntza ez dena, ez? Osea, eta zergatik handian hain zurrunak, eta zergatik joaten dian denak jantzita atentzioa gehiegi ez deitzeko moduan, eta ez da gizar, egin daiteke, irakorketa serio bat, baina gero horrelako berriro ikusten egia eta horrelako txorrada bat, ikusten duzu, jode, pues imaginatzen duzu, hor serio, txapela jokoan duen norbait, eta gero leno hori ez gaiarena, ez guk askotan egiten dugu bertso saio batean, ez txapelketakoa, bestela ere, batzutan jartzen dituzte, zuk esaten duzuna gaia batzuek, esaten duzula. Bueno, alde batera utzita,
metrika eta errima. Bai. Ba, ez genukela egingo. Baina demagun jartze dizutela zuri gaia eta esate dizutela orain honi buruz hitz egin eta jartze dizute paperra batean sekula ez duzuna planteatu, ez? Eta hala, guain, venga, bapatean, bota horren inguruan sortu istorio bat. Claro, eske aktore lan bada, Claro, historia jarri bat, bartzera, idazle baten idazle, lana, aktore, claro. jarri bartzera. Eta gainera sinistu egin behar da, eta Claro. sinistu egiten dugu paper horietan jartzen direnean. Bai. Eta gainera errimatu egin behar da, gainera neurtu egin behar da. Euskera bertsoa, aberatsa, baina dena aberatsena, hori, terriblea. errima zorrotza, neurrian, osea, ezin du sila batek utz egin, eta gainera gure gustoko iritzia izan behar du. Zatik ez badu gure gustoko iritzia ematen, guretzako nuloa da. Orduan, Enflin. Bai, Uste zuen, ni bertxotako jaioa naiz, enflin. Forever and ever, bertsolariak badakigu beste mundu batekoak zarate. Hemendikan 2000 urtetara ere aterako da estralurtarrak zaretela, lasai. Hori badakigu, eskua gora bera, baina aterako da, atzera dezuen esku hori agian. Baina aterako da, baina bueno, orain badakizu ere euskararekin jarraituz, izan ere esan dugu, ezta? Azken egunetan albiste zoragarriak ditugu euskararen, euskal kulturaren inguruan, eta horren baitan ere euskaraldia, eta euskaraldiarekin batera pantailaldia. Badakizue, euskaraz kontsumitu behar dugula, erresa da esatea, baina euskaraz kontsumitzeko zer egon behar da ere, eta hori askotan hemengo hainbat egilek esan dute, ondo, egon badago gogoa, nahia, eta baita ere, nahiko jende oso txukun, baina batzutan laguntza gehiegirik ez, ezta? Bai, tola izaten da. Osa, ni adibidez naiz generazio bat, ni naiz 88koa. Jasta, batek jaingo ditu kalkuluak, ez? Bueno, jasta, 34, jasta. Eta naiz generazio bat, non nire haurtzaroa euskaraz konsumitu eta bizitzeko aukera dukizun. Ni naiz Son Gokuko garai hori, Doraemoneko garai hori, Super bat, ETV bat, topera, bikoizketa, euskal bikoizketa pila bat, orduan nik edukin aukera hori. Eta orain, bueno, badaude euskal sortzaile oso interesgarriak igual telebistatikan haratago ere hor dabiltzanak eta sekulako aportazioa egiten ari direnak, baina igual hor ere jakin behar dugu, nun bilatu, igual hori da, jakin behar dugula nun bilatu, eta egon beharko nuke denetarik. Ez, aukera guztiak, baliabide guztiak, euskaraz sortu, bizi eta goteko, eta aritzeko, baita ere. Eta kontatu jazu, oinatik, zerramarra, zer? Da, kuadria bat, jatorra, bueno, nik ze ondo pasanon, amatxo maitea, bai, oso jatorrak. Ba ez egin spoilerra, lehenengo gozen ikustera. Endogamia. Pues karreran esplikatzeko pixkatxo bat gaixotasun desberdinen edo eta gauza desberdinen herentzia genetikoa ulertzeko, ba hori, nola... Pues hori, familia arteko gauzak elkartzen direnean, borboiak eta hori, bueno, pues jarri izan, oinati adibide bezala, esan ez, ba, genetikoki gaixotasun bat transmititzen direnean, orokorrean Euskal Herriko proportzio bali bada, 1000tik bat, oinatin proportzio hori gutxitu egiten dela. Osea, oinatikoak gaixua gara. Bai, eta hemen gauz. Eta oso, Edo borboia. Edo borboiak entzun da, azken zati hori edo borboiak. Ze ondo naiz irratian, ondo pasatzen duzu? Bai, oso jatorra, gainera ze ondo gazteko daria bat, egiten dute podcast bat, humorea erabiltzen dute, inteligenteak ere, oso listoak, eta ostras, ni hor gauza eta beti nintzen noja super urduri, ama hondik atako di hauek, amatxo maiti ez dizu, ni pozienago balantzak egiten alde batetik bestera, eta repente, eta ze proiektu politak. Ze proiektu eta ze proiektu interesgarriak baita ere. Gainera egokitzen 21. mendeko hizkuntzara, estilora baita ere, eta nik pasazitzaidan oso azkar, de repente esan, zatik ez gehiago. Gai horretaz gehiago hitz egin behar dugu, esatik fenomeno bat da, podcasta hautsi du orain arteko joera nabarmenak edukia konsumitzeko orduan, ez? Guk esaten genuen, adina berritzen joan ahala edo gazte gero eta konsumo azkarragoa, produktu bideoklipak, ez? 2000 urtean, eta gero ja, eta esaten genuen, eta oaingoa ja, YouTubeko bideo bat ere batetik bestea joaten dira pasatzen horrela, orduan, eta iritsi dira podcastak, eta gazteek maite dituzte, gogoko dituzte, luze, lasai hitz egiteko, edo zen gaia dela eta soporte irudirik gabe, eta nik uste dut horrek merezi duela
Bai. Gehiago Irakurketa eta hausnarketa Bai. eta gaina pozteko Bai, kontu badala, ez da? hori, ez? Ikusten duzu eduki bat interesgarria dana eta gainera tirada daukana, ez da? Eta Edozen gaietaz eztabaidatzeko prest dauden Bai. gaztea, bakoitza bere iritzitik, niri iruditzen zait. Bai, Buelta eman diogula. Eta gainera da formato bat hori, igual gazteekin asoziatzen degula, baina realitatean, nik berak ere konsumitzen ditudan podcast estiloak, batzuk igual izan daitezke entretenimenduari begirakoak direna, baina beste batzuk eduki oso interesgarria daukatenak eta oso gustora entzuten ditudanak. Nik hau gazteleraz da, baina propaganda egingo diet. Orain dela gutxi ezagutu dut bat, deitzen dela Las Divulgadoras. Biaz ezagutzen. Isabel Mellen eta historia zea, eta sorginen inguruko, Nafarroako sorginen inguruan daukate bat, eta hori, Divulba. Osa ona. Divulgadoras, hor txauko, baina zarramarrakoak oinati ingurun, maindikan borboiak ezagit, baina baditu ze gauza gehiago. Da, usainazko, Ze egunetan zehazki? Herri egunean. Behitu. Herri egunean. justo usainazko orduan, bai. Animalixen inguruan. Baskaldu geben, sotzen. Sotzen. Olako jatetxe baten, nerditik at dagoena. Bai. Eta, autobusa esan, saspitxa herritan. Bai. Eta, aiba, etzan pasaba autobusa. Variantetik, ies inoskun. Ies. Gero, sortzitea herri arte itxoin behar zen geben. Aiasun autobusa. Pum! Buseruak. Pum! Ez daulekurik. Kabroia! Autostop. Eta, aiau zinen, ozin zebein. Hiru pertsona oso jator herrira gonoskun. Wow! Oso ondo! Fenomeno bat, ez batik. Ze polita den bizitza! Azkenean, herriak eta komunitateak, ez? Aterako gaitu... Hiru pertsona oinatiarrak zian. Bai, Igual anai arrebak, ez? Hor familizako. lehen guzuak. Guri da iguala pasauxakun, beteta fanzan eta azkenian... Eta batian ni ezin josku, zorioneko zu. Hola, 3 ezagutu zenitun, herrira buelta eman zintuna, ez da, Nerea? Uste lehen guzuak zirela, orduan. Aurretik ezagutzen zituen. Borboietaz berri ez dugu itxingo, Ez, baina egia da, Oñati eta beste herri batzuk badira horrelakoak, Hondarribia adibidez, oso endogamikoak direla, eta, bere arriskoak baditula endogamiak, koroak eta erakutsi diguten bezala. Baditu. Baina hauek katxondo utxak, Bai, baina ikusten da gainera eta importantea da, ez? Olako gauzetan, beraien arteko harremana, importantea dira gauza hauek. Badirudi ez, baina, ez, erakusten duzun produktu horretan, kasu honetan, baina badago lantalde polit bat gogoa daukana eta gainera bakoitzak bere aportazio interesgarri egiten duena, zuk ikuslego entzulego bezala ere jasotzen duzu hori. Lantaldean giro egotea, guri beti gauza bere esaten digute. Norbaitekola kalean topatu Zer ondo pasatzen zuen? Denak esaten digute, zer ondo pasatzen zuen eta bai, mira, bai, ez dakite gero kamara atzean nola zer eski eramaten gehan, elkarri edo zer. Nabarmena da, gainera. Baina, zarramarra gaixio. Guri da iguala pasauxakun, beteta fanzan eta azkenian autostop ingeben eta kanpotik etozen pare bat pertsona jatorrek eluen oskun oinatira. Jota horrek epina Claudio Landana mundu behar. Jator. Jateko modukoa. Ez hori da, Jota Martina o Jota Martina o Jota Martina da. Hor problema da kondik. Bizkaitiarrak esan dabe Jota. Bai, ez da. Eta gero nik Jota o Jota. Bizkaia eta Bizkaia, Horra adibidez, usted lekitxo nesatutela Jota, baina mondarron ez dutela esaten nahi Jota. Mondarron. Bai. Lekitxarra. Jota. Txarriza edo txarriza. Txarriza, txarriza. Ustedet lekitxo nesatutela. Ustedet. Bueno, aria berrartuz, hori da, Nerea eta gu asko urruntzen gaituen gauza bat, zerbitzu publikoak. Osa, ez barkatu, autobus zerbitzua barkatu. Bai, zer gertatzen da, Donostin, takotzu autobusak gurosunian. Bai, osa, gura barik be autobusa dakotzu. Bai, bueno, zonaldearen arabera, baina bai, orokorran bai. Konparatzen bai. Orokorrian bai. Oñatin, guztira, zenbat autobus pasaien dia. Hombre, herribusa, dagoela bultak emuten herrixan barruan, utzik, baina bestela bi. Gero esaten dago ez du laurteten herritxik ez da itzu, gero. Arantzazura fan zeike? Ez
dugu ezer behar ondo pasatzeko, kontuatzen zate, inguru bat jartzeko, inkluso alkoholik gabe, eta, tak, olako gauzatxoak ateratzen dira. Izan ere, Nerea, hortaz ari gara, ez da? Pantailaldiaren arira, euskal kontsumoa. Ze kontsumitzen dute gure gaztek? Hortaz aparte, ze kontsumitzen dute euskal gaztek? Gure Jeni, gure ieko Jeni gaixo daukagu gaur, baina kalera joan zen eta galdetu zuen, ze kontsumitzen duzue? Telebistaren kontsumoa jaisten dabil, baina plataformetan aldiz, hasten dabil. Badakigu plataformetan gehien kontsumitzen den hizkuntza erdara dela, baina guk Donostiko kaleetan galdetu nahi izan dugu, euskarak ia zelango presentzia daukan. Zein da gehien kontsumitzen duzun ikusentzunezko produktua? Pelikulak edo Netflix eta horrelako plataformak, gehien bat. Instagrama errango nuke. Niko bai. Flix edo horrelako plataformak? Horik ere bai. Oso gitxi. Baina bai. Eskurago duzu Instagrama edo lo que sea mobiangatik, nik errango nuke hori edo. Amazon Prime. Gehien ikustotena edo YouTube edo ITV. Sare sozialak barruen dauz, Instagram, TikTok. Instagram, nik Twitter, YouTube. Telebista, euskaraz edo erdaraz ikusten duzue? Euskaraz aldutenin, mino gile da aukera honitzik ere ez dago, orduan orokorren erderaz, ez dagolako aukerarik. Nik apenas ez da telebistarek ikusten. Eta pelikulak eta? Bai, gehien bat gazteleraz, bai. Erderaz, gehien bat. Batzutan bai, igual euskeraz saioren bat, baina oso gutxi. Erderaz konsumitzen dut guztia, zeren euskaraz dagoen aukera behintzat, igual iruditzen zait, dela entretenigarria, adintarte batzuentzako, baina nire gustoentzako nahiagot beste gauza batzuk ikusi. Gehiago azteraniaz, bai. Gehiago esaten dozunean, sabiz esaten, euskaraz be ikusten dozula, ezta? Bai, egia esan da bai. Albistegia ikusteten, eski egia esan da ez da telebistegi ikusten, orduan batzutan euskaraz ikustet bai, albistegia edo kirolen bat. Pelikula ikusi dituzue euskaraz, zuen bizi osoan? Ez asko, bai, 10 bat. 8, 10, txikitan guztiak eta gutxi. Txikitakoak igual ez dakit, baina... Bai. Izenbururen bat? Doraemon. Artxiki, telesail bat zen. Mitiko. Nik etxeok ez hau patxe beste lako bat. Batzuk ikusi ditut, gehien bat, igual ikastolan jarritakoak eta hori, baina ez dakit esaten zenbat konkretuki, baina batzuk bai ikusi ditut. Haunitz arra nuke. Pila, gehiago evidentemente erdaraz, mino. Takit zenbaki bat erraten ere, ez, mino. Bai, asko. Iriku txikia, adibidez. Edo Doraemonen danak. Nik azkenko ikus nundula gutxi Harry Potterrenak euskaraz. Eman zituzten benta, nahiko kuriosua zantzen, bai. Txikitan ia guztiak, nik esango nuke, eta duela gutxi ikusunen bat aurrek urtean edo horrela, baina pelikulak, así como tal. Zenbururen bat? Arintzen pentsatzen eta me sale, baina kiriku, baina ez dakit, handia ikusi dut. Badakizu zer den 11? Telebista bat? No? Telebista? Edo 11 zenbakia, oke. Bai, telebista, ez? Ez. Osea, me suena, baina ez dakit zer den. 11 telebista? Bai, uste dut baiet. Ez... Ez nekixen, ez dakit. Nik ez nekien, ez da. Me suena, baina ez dakit. Ez duzu ikusi inoiz bez 11? Ai, telebista bat. Ikusten duzu 11 telebista? Bai, zerbatxe bai, gutxi. Onartzen dute gutxi, bai. Nik ez. Nerista. Ze motatako programak ikusten dozuz edo ze motatako programak ustetan jatzuz? Egia esan nik ez dut asko telebistarik ikusten, baina depende momentua, igual denbora pasa egiteko humorezko programak edo olako telesaioak edo bestela mota guztitako krimen edo fantasia, asko gustatzen zait. Ikusten dut La Resistencia, adibidez, bronkan un programa hori, estilo hortako, Kontzertuek direktuen ikustu eta asko, baina telebista holan izotuta kanalba jarri oso gitxi. Segun momentua, ez? Igual, un poco salseola batzutan, beste batzutan, ez dakit, informatzeko, danetik, uste dut. Nire ustetan gauza bada igual ikustea eta gero gustatzea, hacerlo por morbo. Eta gero gauza bat da hori berez interesgarri izate edo ez. Niri dokumentalak eta dolakoak gustatzen zaizkit. Ez etki gusten egia esan da. Batzutan gaur egungo gai bat debatea eramatuten eta baina gehiagia ez ikusten.
Hala, gaztiak jarraitu kontsumitzen euskaraz eta hain gaztiak ez garenok ere, baina horretarako esan duguna. Sorkuntza eta sorkuntza egoteko ere, irudimena bai eta gogoa ere bai, baina laguntza pixka bat ere ondo legoke hau pixkat eta sorkuntza gehiago eta orduan kontsumo gehiago. Alde guztietatik kontsuma beti ona baita.